Gaur errege bezpera eguna, bosta beti izaten da egun seinalatua, ez? Herriko ume txiki guziek egoten dire deseiotan gaurko eguna ailetzeko. Gaurko eguna izaten da, ume batek joari jotzen duen lehenbiziko hartu emana. Gaur hasten da eta ja prestatzen da inauteritan helduen atzetik ibiltzen hasteko. Goizko 8:00 joaten gara, hartzen dugu kotxe bat, eta joaten gara goiti, bordara, goitin dagoen bordara, eta hortik bajatzen gara joari jotzen. Eta guain tortzen gara herrira, eta egoten dire horrumik espetzen, eta ematen dugu buelta herriri, eta guain joaten gara gu bordatara, beste borda batzutara. Aztoitzen genuen, da beratzen hartuten da bai ez, eta goizean gehatu gara, toztietan. Eta azkenean jendea etortzen da, eta joaten gara janzten, eta etorri ala. Etortzen dena, jarri eta listo. Tira. Tira. Onda, Josuan. Ateratzen diren aurre jateko zaharrenak joanen dire aurrin, eta goiti bera, adinen arabera, hilaran jarriko dira. Goizin argitu bezala, joari jauntzitzen dituzte eta herriari egiten zaio eskia, etxez etxeko eskia egiten da. Itxez itxe joari jotzen eta ematen ziguten turrona, dirua, gauz asko. Basiereta joten baldin baginen, saria hondigoa zen, jendeak diru asko ematen zigun edo gozo asko, eta orduan igual gordetzen genituen, edo banatu gordeka, edo igual ez bate erakutsi. Eta gero banatzeak orduan, igual zu joare txikia dituzu, zuri gutxiago eta zuri gehiago, edo zuritzara asko ibili, berandu etorri zara. Eta beti zehatzen ginen, beti izan du horrela eta horrela jarraitzen dure bai. Lehenbizi jaioin behar da joalduna, ez? Gauza guztietan bezala berezkoa behar da, bino ariez ikasten da. Behin eta berriz jauntzi eta etxean igual etxeko pasillo jauntzi eta buelta bat eta beste bat eta horrela. Azkenin denek dugu edo atxa bat edo osaba bat edo atautxi bat ibilitakua bere garaian eta ikusiz eta ikasten da. Osabak eta sanzidaten patzeko eta hortik aurrera hasi naiz jotzen eta pixkanaka. Hala ikasi dut. Nire amak erakutsi joaria jotzen. Burlatan bizi naiz eta nire gurasoak hemen diren ez askotan etortzen naiz Zubietara. Eta hasi nintzen joareak jotzen zen errege bezperetan eta nire gurasoak animatzen hasi ziren. Goizean da aurren saioa. Gu eguerdian atxaldean joango gara donezte bera, erregen kabalgatara. Eta gero gau guztian nahi duena joara jarri eta argitu arte.